Irakasleek esaten dute hori, bi hilabeteekin, orduan bi aste, pasagote zitu azkar, normala. Bueno, lanian eta, Madrilen eta Espainiako telebistan, serie baten, egunerokuen, arratsaldero, ikusi alda, zuen serie aldaketa. Hori aldaketa handia, gara, hemendik ere, batez ere kalen eta gelditzen gaituzen adina baita aldatu da. Aldatu da osotik, hemen hori, adin tartea da, 8-13 esango nuke, eta orain ja pasagea jubilatutik gora. Bueno, daukazu tartekoa, konkistatzeko, hori da, falta zaigu. Ikusten zaitegu, Baile Salvaje, entzun Miren Arrieta beba da hau. Ondo inguratutea putxuek bai, ez da? Bai, hortxe gabiltza, hori bai. Maitasuna handia ematen bata besteari, Donostiko zatitxo hori ere mantentzen, eta Euskal Herria han ere aldegun bezala representatzen, hasi que... Oporretan zau, Santxon? Hala nago, jazki. Gutxi falta, zuri Bai, hori ere egia da, baina pozik. Zezango dizut, oporretatik lanera gueltatuko garela mi luze azten dugunean. Guztut, oporretan ere segiko dugula bizka bat, ez da? Apurtxuet. Mi luzen daukagun plana dela eta... Hori gustatzen zaizu, gai. Ondo! Hori gustatzen zaizu, Lana egin behar izan da, hori. Telebista. Aderrezta bondonik ezati bikote hona itzen du. Bai, ez da. Bai. Maria, zer Bai, nik esan duke bai, ez. Eta kalean ere hori ezate dut, eta? Ze rollo hona zuen artean eta... jendeak nahi izaten du kontrako ere. Seguro ondo konpontzen zaretela, gero egongo da hor, eskalo, kamerinoetan, ez, oso rollo hona. Eta mi luze bezalako saio baten parte izatea da lujo bat, aseratik ala izan da, eta laugarren denboraldia abiatuko dugu. Laugarren denboraldia abiatu behar dugu, eta, tita baten pasa da. Oso pozik, oso gustora. Gure ber gonbidatzen gaitu zuen berriz. Nahi duzunean. Kimetzeta biok. Ze horra, aurrekoan gelditu ginen. Berezi batean egia da. Gabonetako nola izan zen? Lehenbiziko kanporatuak? Arantzatxo hori kentzeko ere, antolatuko dugu saio berezi bat. Orduen gaur aprobetxatu egin beharko dugu gaurko gaua danok. Donostian daukagun azken gaua guretzat. Ikuskizun piro musikala, badakizu ezer dan hau. Musikarekin batera, zu artifizialak egoten dire. Balentzatik datorren zu etxe bat eta erresuma batukoak izango dira ardura izango dutenak. Ikusi dugu pasarela txiki bat. Egia? Izaro eta Janus Lester agertuko dira zatitxo batzutan abesten, hortxe, 60 urte hurrena izan du lehiaketak eta zuzenean lehenengo aldiz. Zeuek, zaudetelako hemen. Ospatzeko gu etorri gara, klaro. Gero hau egin behar da, nota jartzearena eta ebaluaketa eta... Ez, lehiaketa amaitu dalako. Bueno, banik emango du zeiko bat, ja. Ja, eman da geratu da. Gaur bikaina izango da, bale. Gaur bikaina izango da. Oso zorrotan naiz nire. Ondo. Bueno, noragoaz ez dut entzun? Sandraren gana, esaten diate, Sandraren gana, Sandra ibili zara, hau bai ibili dala. Barraketan, hau bai ibili dala. Pasealekua, beroa egiten du, beroa nabaria da, eta kostatu zait barandara llegatzea, baina lortu dut, Inigorekin egiteko topo, Gabon, Inigo. Gabon. Gaur, azken eguna, zeran gaude? Zeran gaude? Jode, azkenengo ja... Nekatuta? Bai, pixkat. Nekatu, soamingoa, Donostiakoa da. Eta gogoekin azkeneko espektakulu hau ikusteko? Bai. Zer espero dugu gaur? Ez da, musikalenekin ameran zer ateratzen duten. Zeinekin etorri zara gaur hau ikusten? Nire bilagunekin, Natalia eta Jorge, eta zer mozdun. Itxura ona dauka, 60 urte edizio berezia aurtengoa, beste egunetako zuak ikusi dituzue? Bai, ondo. Eta bakizu zeinek irabazi duen? Barindik anez. Atzokoak irabazi duten. Zer, ados? Bai, atzo ikusi genuen dien, eta oso ondo. Politak izan ziren. Bai. Zein izan da zure momenturik gustukoena, azte nagusi honetan? Zer da gehien disfruto egin duzuena? Ni bakarrekan lo de los fuegos eta listo. Zuak eta? Bai, zuak. Bueno, gaur disfrutatu gaurko zuak ere. Guk ere bakizue, gauza asko egiten ditugula, zuak ikusteaz aparte, eta gaur, esan bezala, barraketan ibili gara. Berantxon, ikusten duzuen hortik irudietan. Adrenalina! Kolorea eta askoz gehiago non eta Donostiako barraketan. Par batzu bota eta hemendikan parran. Parra botatzen da hemen Donostian barraketan? Bai, baita ere. Gero, alde zarrera, kopa batzuk, dantzaitera. Zerrolako giroa topatzen duzuen normalean hemen? Oso giro sanoa eta familia batez ere eta giro ona.
Zer dira bazi duzu gaur? Patinete elektriko bat, hartu dut bat, eta justu tokatu zait. Hori da patinete, baitxu. Unartuta gozatu, eskertu. Kuadrilla oso elegante, etorri zarete, barraketan egoteko. Bai, beti etortzen gara. A tope. Gaur, fuerteena, joango gara atzean dagoena, bueltak ematen duena, eta probatuko dugu. Beldurrik ez? Normalean kolak egiten dira, eta gaur egun berezia da orduan kolak handiagoak dira. Eta gaur parranda, barrakak eta gero? Bueno, ikusiko dugu. Zein da gehien gustatzen zaizuna, zure favoritoa zein da? Autotxokeak. Egon zarete ja autotxoke? Bai, 2 aldiz egon gera eta hemen espeziala dira. Y era un domingo en la tarde, fui a los coches de choque. Gabon, hemen zaude! Urdai azpikoaren bila. Bai, noski, hemen zeo zer bago, baina ez dakit atzo erosi ditun, hauain hartu ditut beste batzuk, eta nada. Tokatu zaizu, zorionak! Hiru opari irabazi dituzu? Hiru opari, bai. Norekin konpartituko duzu? Familia eta lagunekin. Zeren zain zaudete, kola hau zertarako da? Pues la rana loca, evidentemente, osea da munduko atraziorik oberena. Ia, niretzat dira gehiegi, osea, olakoak ez ditut nik probatu. Barrakak dira niretzat klabez. Ikusiot lekua dauela hirurentzat eta zuek bizarete. Pues igual ni naz, falta den hirugarren hori. Bai? Zuekin montauko naz, ezka. Amarrak eta 26 minutu, segiro barraketan eta ikusten duzu hondartzan nune honetan segiro dagoen. Etortze ikusten dugu holtza hori argistatuta, hortxe abeslariak agertuko zaizkigu, esan dugu, Izaro eta Janus Lester zu artifizialekin batera, piromusikal bereziaz gozatu behar dugulako gaur, 60 urtez, zua izan gara, 6 hamarkada, nazioarteko lehiaketa honek, eta 6 hamarkada, Donostiako zerua argiaz betetzen. Hau esaten dut pasio handiz oso salien nahielako. Zu artifizialen oso salien nahielako. Egin zen betxatzen jaski, 60 urteotan zenbat... Oiukatuko ziren, ez da? Pentsa. Igual, bada garaia hori aldatzeko? Beste bokal bat? Ondo dago. Ondo dago. Bueno. Izaro Janus Lester esaten gabiltz, txaranga bat bai. Jose Lontxos, txaranga. Txarangeru ezara. Bai, banaiz. Egira, eman nintzen... Tolosarra izan da txarangero izan behar zera. Bai, ez dago gure patua. Gure destinu, krudela esan garon, ez destinu ona, Bai, musika askoretan eta ez da izaten horrela txarangetako instrumentotetan eta lekurik ez izan. Mundu guztia nahi duelako hori. Gitarra, ana gitarra. Zerotxos txaranga ona da, Donostiarra, nik eman nintzaioken nota igual txarangari gaur. Ba, pentsa. Ondo baderitzozu. Badako zui harremana txarangen artien? Bai, ona, bueno, harremanak askotarikoak dira. Jose Lontxostarrekin... Kompetentzia da, txarangen artien? Bai, eta aipatu izan dugu, txarangekin oro arrondo, elektro-txarangekin ez hain ondo. Badago hor, bueno... Kategoria ezberdinak. Territorioa markatzen du bakoitzak berea eta bar, baina gu bakezalea gara. Jainekin txarangakoak, egin du promo pixka bat, oso bakezaleak, bai. Entzun, txaranga, telebista esan dugu. Bai. Irratia eta bakarrizketak. Bai. Ondo. Egin behar da. Egin behar da. Hori jasik askotan esaten du, Maria. Eta bateria, jo. Bateria fuere, bai. Aldezun bezala, baina egin. Nogenekin ibili zara? Egia da, dituzkidaten uztaila eseran, nogenekoak, aspaldi ditu lagunak, eta duela urte batzuk ordezkapen pare bat ere egin dituen, eta orain ere suertatu dalako egoera bat, eta antxon, udan baditugu lotuta 4 kontzertu, eta zer diozu, joko dituzu 4 kontzertu gurekin, besterik ez bada ordezkapen lan hau egiteko eta lokalera joan, horrela bateriari hautsa pixka bat kendu, eta gozatu dut, ilaski. Irudiak nekatutakekuek, lehenengo bakarrizketa hori. Ez da erraza, Nekatutakekuek, ni irekin zabiltz orain, baina hortxe ikusten gabil, Zantzoki Zarrien. Bai, Donostian, hori da. Euskaraz, beteta, Antxon Basabiltz, oso harro gauz zutaz, Ni horri hori nintzen, oso harro gauz zutaz, Hombre, honitzela. Jo, jakin izan dira kreditutan ere jarriko nuen. Maria Redondok ere egin du hor. Etorria, ez pa. Egin behar izan zuen barri horrela Maria aktoretik edo atera zitzaizun natural. Ez, bueno, pari bat taletan gaina lagunak onbiatu nitu, esan un tipo, bueno, ikusiko ez zuen, Antxon hona da, eta gero egon behar izan nintzen defendatzen, claro, kostoitzea. Bueno, ez dago zorantzun barri. Oso ondo. Ametsa betetzen hori barruan izan duzulako? Bai, nik uste dut, irratian lanean hasi nintzenetik, ilaski izan dela alako bide bat, deskubritu arte, era bat eta benetan, holtza gaineko eta zuzeneko komedia dela, benetan, pasioa eragiten diana. Telebista izugarri gustatzen zait eta irratian lanean aritza eta bar.
Baina honek badu beste zerbait, eta badu idazketatik, eta testua pentsatu, moldatu, umorea beti erakarri izan hau, eta gero batez ere hori jendaurrean aurkezteak eta erreakzio horrekin ere pixka bat jolasteak, ezta? Eta hori deskurritu honetik, aipatu duzu moduan, bigarren ikuskizuna estrenatu dagoeneko, eta ikustea jendearen erantzuna, eta jende antzokietara nola etortzen ari den, eta ze harrera ona izaten ari den, oso pozik. Helburua, apurtxo bet eragin bebai, hortxe zauzelako mugan, dinot, humorerekin hain ondo pasaten zu, ezagutu behar dalako, antxon zelako edan, baina hain ondo pasatzen zu, eta hor beti eragiten. Bai, gustatzen zait, eta askotan... Dinot, mundua aldatu humoretik. Bueno, zergatik ez. Zeitzik ez. Gorka Orbitzuk esaten dugu, musikak ez du mundua aldatzen, munduak aldalitzake ordea. Ez dakit hori den helburua ere, baina gustatu, hori argi gustatzen zait, jendea pixka bat tarteka mugara eraman, gero ekarri, horrekin pixka bat jolastu, eta batez ere zuzenekoaz gozatu. Eta hortarako aukera izan dut, irailean abiatu nuen bira, orain udan atxeden aldia, eta irailetik aurrera, datorren irailetik aurrera ere, asmoa da segitzea, bai. Ze ondo. Oso pozik. Ze talentu dako zu. Bueno, hori zut, nik esango dut, ze talentua. Bai, nik esaten dut, bai, ze talentu daukadan. Ze giro gaten dan, herrikirolan inguruen be, bai. Donostin. Oso zalien nahi, ni? Bai, ez da? Bai. Ja, zuri antropologia eta beti... Bai, herrikirolak da gure nortasuna eta mantendu behar dugun kontu bat. Bai. Ez da dila galdu hori, Ez da dila galdu, Euskal Herrize. Hori ba, Euskal Herrize gaitxik herrikirola. Elederren gana goaz, Eleder ibili da. Bertatik, Eleder konta iguzu ze giro, eta momentu honetan, ezakit ondartzan kuadrilak zer dioen be bai? Bueno, hemetik daude, sertzen, eta leku hartzen hori importantea dela, gero azkenengo momentura arte baldin bazaude, lekurik gabe zaude. Miriam, ze moduz, Gabon? Gabon, ondo. Ona etorri zarete eta gainera garaiz. Bai, 9:30 etorri geha, bokadioekin, eta hemen afaldo, eta leku hartzeko gaur estu gaudela hemen. Gaur ikuskizun berezia dugu, beraz, haiek badakite zertara etorri diren? Bai, beste egunean ikusi nitun ze abesti zian, eta lehenengo abestia, Juleneren abesti gustokoena da. Julene, zein da? Eta zein da? Sarri. Ea ba esan? Sarri. Sarri. Bai. Eta gero ikusi genuen bai, hori, abeslariak bat zaudela, así que bai, gogoa genuen etortzeko. Osongi, Nora, zuk badakizu zeintzuk diren gaurko abeslariak, ez da? Bai, gaur Izaro eta Janus Lester egongo dira. Eta Janus Lester, Amale, zein da zure gustokoena? Bietako... Osea, ez. Ez. Orduan zein da? Ez aizkit asko gustatzen. Ez ala? Ez. Baina emango diegu aukera bat. Bai, gaur oso polita izango da benetan, Gustatzen zaizkizu, gero abestia gustatzen zaizkie, baina bueno, bai. Oso ongi. Bueno, gaur ibili naiz badakizuen hon? Herrikiroletan ibili naiz. Eta gainera kontatu didazu aizkolariak ikusi zenituela, eta? Bai. Noiz hori? Atzo gauean. Oso ongi, gaur ni ibili naiz harri jasotzearekin, bai, harri jasotzaien txapelketa dago urtero Donostian, eta Igeldo eta Ulia harriak, historikoa. Hortxe ibili naiz, harri jasotzaileekin, eta hauxe da kontatu digutena. Igeldo eta Ulia harriak, gaur protagonistak izango ditugunak. Trinitate plazan gaude, harri jasotzearen txapelketa dugulako. Urtero, Donostiako aste nagusiak izaten duen txapelketa, agendan apuntatuta duguna. Gaur, ez gatoz harriak altxatzera, baina bai harri jasotzaileekin hitz egiten. Zeralako marka egin duzu gaur? 23 jaso aldi, aurreko urten baino pare bat bi gehiago. Aurreko urtean initun 17, 18 nulo mantzian, eta aurten 21 hasik epozik. Konforme nao, baina nik ustot preparatuta etorri naiz gutxen ez zauze gehiago itzeko. Guan zen urtean 18 itxuan, da ustot urte danak erdiala berdinak bez. Ez dakit, berua, hasieratik nahiko burrukan ritmo oso altu hartu du bai. Eta hor 3. minutu eta aurrikara bagatu behar izan du pixkat. Nik ez dakit txapelketa honek zer dakan, baina harri jasotzaile guztintzakoren nik uste espeziala dela. Ja ez Donostiko aste nagusia delako eta hori nik uste harri honek ja zoz espeziala dakala. Hau usto ala, eta 4. urtia jarra izan itzen dana. Eta ikusten den momentu plazia beteta dago eta nik uste dela plaza bat jendia asko betetzen abena. Eta gustatu itzen dela ikustia. Nik beti izatet plaza hau berezia da, osea, gehien gustatzen den plaza da. Giro ikaragarria aste nagusiko azken eguna, eta ikusten duzue larun bat gaua bete
beteta daukagu gaurko ikuskizun piromusikala berezia izan behar dalako, zuzeneko musika lehen aldiz. Izaro eta Janus Lester eskerrak guri asko gustatzen zaizkigun. Ume baten inozentzia, eh? Bai. Ez omen dute gezurrik esaten, eta... Bueno, esaten gabiltz, zemat, gauza ezberdin, disiplina ezberdinetan mugitzen garelako, holtza bateko adrenalina hori. Maria, zer da honena? Nik asko botatzen faltan. Bai, ez da? Orain telebistako estudioan hariko zara? Bai, gaina beti izaten da, niretzat antzerkiak izango dula magia bat, telebistak barkatu, hola esateagatik, baina telebistak... Barkatu telebistan hau esatea? Claro, telebistako lanak eskaintzen bezia zuen, oso gustorengo ditute, baina... Baina oso zerdina da, eta bakoitza bere kontuekin. Bai, bueno, eta zuk ere, bai da, antzerkira salto itea ere? Bai, noski, eta kontua aldi berean behar duzula publikoaren erreakzio hortatik, nire kasuan behintzat. Bestelako antzezela matea, jendeak arreta jarriko baluta, baina gu behar dugu ja, jendeak barre egin dezan. Helburua da oso garbia. Bueno, eta gero azkenein buru edabe bai. Telebistan behoz ezberdina da, zuzeneko bat egitea gaur, apurtxu bet basabiltz motel be bai, atera behar da, edo, bueno, grabatuta dagoen zer, edo, bueno, moztu eta barri egin, eta... Bai, segurazki adrenalin hori izango dela. Eta politena da baita, egiten dezun bakoitza desberdina dela. Bai, erreakzioen arabera ere, bai, pixka modatzeko aukera. Zu nola zauden ere, ez? Bai, ni normalean lasai, hori aipatu izan dira, Jon, holtzara ateratzeakoan, tensio bizka bat ere, antzestu. Eskerrak. Ala hobe, Eskerrak. Zu lasai da. Nahi gustatzen zait horrekin baita ibiltzea, pixkat. Bai, ez da. Bai, gila neuken baina zain beste baino, nire zan, txixagurekin sartzen ez panaiz, zehoze gaizki doa. Bai, alako sineski. Baina naiz eta ez izan benetakoa, igual txixain berri dut, baina... Sentsazio hori fizikoki izateak lagundu izaten dit beti. Zemat urte, Maria, gero esaten dalako, urte bat, urte bi, 3, zemat urte ja sartu zinela? Aktore munduan, baina 7-8 urte. 7-8 urte? Bai, 8 urte. Eta ze adin ezberdinak hasi zinetenien? Bueno, gaztetxuek eta... 17 urtekin hasi nintzen, oso gaztetxuek zaretelako, eta 7 urtetan bizitza aldatzen da, adin horietan. Bai. Zelan ikusten zu, zeure etorkizune be bai, orain bestelako paper batzuetan esaten egon gara, guazenetik esate baterako orain baile salvajen egiten ari zarana. Zelan ikusten zu, zeure buru aurrera begira be bai? Hombre, niri gustatuko litzaidak alizango danu, noski, aktore lanetaz bizitzean ere bizitza osoa ez, baina bakit ere oso komplikatu da dela. Eta bai gustatuko litzaidakeela, zuk pixkatzuk esaten dezuna. Nire adinak ere jun daitezen, nire adin propioa ere jun daitela, pertsonaia desberdinak egite horrekin batera. Ze, karo, guain ikusten dut, ibili naiz bukarren batu garretelako, guazeneko denboraldi asko ikusi ditut, duela urte askotakoak, eta bueno, zakit, enekin nun sartu. Baina, karo, eski aurruan nintzen, 17 urte txekin zein behar, baina hori gustatuko litzaidak. Eta musikala? Eski bain danak, aizeate, nire zehatxo danak. Pasio guztiak ateratzen ari. Musikalak ere, ez da sasoitxarra aktoreentzat? Ekoitzen asko, ez da? Bai, eta serie asko dago, eta ikusgarritasun handia dago, eta... Bai, niko gondi oket Euskal Herri voltatzeko gaina, hemen Euskal Herrin geroz eta gaio ekoizten alda. Zanda geratu da hori, Eta bai, egia esan bai. Oain moitu behar dugu. Eta lan egin, eta gauza sortu eta esaten gabiltzena. Noiz azten zarete zuek, irratian? Gu irratian, orain udako programazioarekin eta ari gara, baina irailaren 5-6-8 izango da astelena, Didaren itzulera eguna, goizeko 7-etan, jazki. Orain saiatuko naiz jazkiri pena apur bat emate, baina... Horrekin emot ez da zupen, Bai, zegu hortan ere oso antzekoak jazki gehiago gara gautxoria gehiago. Bai. Goizean txio gutxi guk, Bai, nik aukeran 7 ohera sartu, nahiago, aukeran, altxati baino. Hori izan barrizun gaurko goizeko 7 jazki. Ez dakit parrandara edo urdaiaztikoaren tombolara, baina etxera nahi zago. Hori ondo. Ondartzara goaz, hasi dalako ja jendea, hurbiltzen eta esira hurbiltzen, ikuskizuna hasi behar dalako, Eleder. Bai, Iaski, bueno, hementxe gaude, Ondartzan, zuzenean, eta zerbait kontatu didat hemendik tragedianen bat izan duzuela gaur, eta hori da, eguna markatu dizuna. Bai. A ber, zer gertatu da? Nik kafetegi batean egiten dut, eta gaur, turista bat eskatu du amerikano ele bat oso beroa, udan gaude, eta ja, daukat prestatuta, tapari gabe, eta segun nire lankidea lurrean zerbait hartzen, eta batean altxatu eginda, bultzatu dit, eta bomba amerikano guztia
eri ez zait gainean, eta ni oiukatzen negarrez, negoen erreta, ez dinuen hitz egin, ez nekien zer egin. Eta, bueno, kriston movida, gero gainera turista pixka eta zerretuta, zergatik gero izai, bai, eta ez da tragedia, eta ni en plan, ez nekien zer egin. Baina, bueno. Gertatzen diren gauzak, ez da? Bai, lanean pasatzen dira gauza hobek egunero. Beitu ederren artizek. Ona etorri zara hau konpontzeko modu batez? Bai, zergatik hau da plazterra bat, ezin dut galdu hau. Ni hemen erreta, baina ezin dut galdu. Galtzearen are badugu hemen zerbait, zuk galdu duzu atzo autobusa, baina festagatik. Bai, nirea izan zen... Zer gertatu da? Eskusa hona izan zen. Gonden taberna batean, eta esan dugu. Aize berandu da, busa etorriko da orain, eta joan bargea. Eta ateratzen gai, eta batean txaranga etortzen da, pila jente haien atzean, eta, geratzen gara bertan atrapautak, eta ezin genuen atera. Azten dira la txika yeie, azten dira jotzen, eta gu, hor, festetan... Dantzatzen? Bai, dantzatzen. Berandu etxera, baina dantzatua? Baina eskusa zegoen, orduan, ondo. Zer nolako gauzak gertatzen diran festetan, ez da? Bai, baina, se agradece. Oso ongi, neska, gaur ikusiko duzue ikuskizun berezi hau tragedia bi hauek, ez, modu batez barkatzeko, edo behintzat ahazteko, eta gu ere hemen egongo gara pendiente. Ez dakit, Iaski, Antxon, Maria, ez dakit, zuek ere pendiente egongo zarete, ez da? Baina oso ondo egon da egunari buelta emateko, leder ikusi dugu tragedia hauekin asko unkitu zarala. Zeu? Oso unkituta ikusi zaitugu. Bai. Buelta emoteko egunari, bere alagoaz, zuekin. Nik uste dut Donostiako udalak bertan bera utzi behar dituzkela suak gaur gertatutakoaren ostean. Bai, gertatutakoaren ostean kafe bat erori, autobusan altu. Atrapatutak geratu dira. Hirugarren ikuskizunerako izenburua hau gauia. Ja, ni, gau txikin, Bueno, ni, ja, kari bat erez. Hirugarrenera buelta, ja. Badaukagu. Badaukagu. Ideiak hartzen dituzulako, hola, bai. Noski, ba. Ta badator bat, bestie. Ondo. Bueno, zu artifizialak ikusi behar ditugu, basari ezaliek. Jarraitzen dituzue, dinot, parean topatu ezkero, zu artifizialak. Donostien... Aitortu dugu ditazki. Bai. Torri gara kuadrilla. Bai. Eta plana izan da. Afaltzeko orain, dena beteta dago. Zuak hasi bezala xe, eskatuko dugu afaria. Hori, errealitatea hori da, alegia. Oso txarto? Bai. Oso zu honak izango direlako. Seguru. Ikuskizuna mundiala izango delako. Eta esan dienik, ez ba lagunok. Gona, telebista saio berezi bat egingo dugulako, gainera, piroteknia musikatua, hori guztia kontatu diet, baina... Kontatu zeuk, eurei? Bai, gero egingo dut, Imanol Artola egingo luken bezala, eman kontakizuna ondoren. Goizeko ordu bietan, akaso. Maria, gustatzen zaizkizu? Ikatzen. Bai, hori, ni naiz Donostiarra, orduan gutxitan etortzen naiz, baina etortzen naizenetan, gustatzen zait ikustea. Hori, ideiak ez daukete, gaur gainera gozatzeko da. Bueno, eta plana polita da. Izozkiak, zu artifizialak, binomiak. Bai, eta hau izaten da askotan, nogaz inguratuta ezauzen. Momentua da. Zu artifizialen gauza honena momentua da. Gaur momentu magikoa biziko dugu. Seguru? Sandra, hortxe zauz pasaelekuan bebai, momentu magikoaren zain gauz danok. Espektakulu batera edo horrelako egun berezi baten, importantea da elegante etortzea eta behitu zeinen guapo eta elegante datorren nire laguna Gaizka Bilabonatik, Gabon. Gabon, Sandra. Azken espektakuloa ikusteko gogoekin? Bai, gogoa azkenengo espektakuloa da, eta aprobetxatzea. Donostiko festak, azkenengo eguna. Egon zarete beste egunetan? Bai, beste 3 egunetan egon geha, eta oso ondo. Zer izan da oberena, azte nagusi honetan? Bueno, denetik, azken egunez ez eta aprobetxatu hainbeste, baina gau partea atera naiz pixkat, parranda pixkat ditea, eta oso ondo. Oie, parrandan egon zara, baina ahotsa mantentze dozu. Bai, ni beti txintxo, Sandra, ni beti txintxo. Beti txintxo, seguro? Beti txintxo. Ez daukazu gorpegia, Beti txintxo. Zera faldu duzu gaur, ikusi zaituzte torre izozkia jaten? Etxena faldu deu, eta gero helatutxu hartu deu, eta hoxe guain zu pixkat ikusi, eta... Lasai, eta gero parranda. Gero parranda ere? Gero parranda, baita, bai. Oso ondo, disfruta asko, gainera musika zuzenean aurkiko dugula. Hori da. Da ja, astera doaz. Bai. Oso ondo. Eskerrik asko baitxa eta gozatu, hemen gelituko gara ikusten gaurko zuak ere. Minututxu bat, pire musikala azteko 60 urtez, zua izan gara. Adi, zu artifizialak, laser efektuak eta zuzeneko musika ikusiko dugu, zuzeneko musika, lehenengo aldiz. Izaro, Janus Lester, Jose Lontxo Txaranga, DJ bat ere badago. Epa.
sorpresa asko. Benetan, Sorpresa asko eta berehala hasiko da. Hementsa daukate Illusion Fireworks erresuma batutik datorren zuetxea, Piroteknia Marti, Valentziatik datozenak, eta guztien lanaren emaitza izango da gaur ikusiko duguna. Alegia, ikusiko dugu bat, baina ikusiko dugu onena. Hori da. Ikusiko dugu erakustaldi hori. Bai ba. 60. nazioarteko lehiaketa honi, bueno, ginda jarriko dion ikuskizuna. Eta guk, Maria, esango dugu aldaera bat egin da. Beharrean esango dugu Egon zinean, Janus Lester ikusten izan. Bai, zen maila? Zez zuzenekoa. No genere oso ondo noski, baina... Janus nahi asko gustatzen. Oso nahi dira, Egin zuten, elkarlan hori. Bai. Hori da bestea hori. Sekulako. Ondo, zagoezen girozen egon dalako, flamenkatik eta, ibile zara? Gaur gehiago. Gaur egin nahi dut dena, jazki. Gaur dana. Tombola ikazkalea, flamenka, eta etxera goizeko zazkietan gutxienez. Aste nagusiko nena zer da? Nik esango nuke parranda. Gaueko, Donostiako Aldezarreko parranda ezagutu dugu estropaetan, noski, eta estropadekin batera gero, urtebete itxaron behar izanera gero azten nagusira arte noski, baina guztuko oso berezi izaten da. Noan isiltzera ni? Iretsi da, momentua didanok piro musikala 60 urtez, zua izan garako zatu asko!
Naizenak izenik ez du behar biluztean, nire oskolak zatika zura aurrean erortzean, biztortzeko hil behar den zubi honen hasieran, begiratu beharrean ikusi nazazu, ikusi nazazu. Osten naute arnastean, desio eta beharrak, nola elurra urratzean, iesbidek berriro, leku berera ekartzean, bakardade sakondenak, nire pausua izultzean. Goxoak izan aldala nerekin, aldala pertsen soineko urdin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure aztenik ez, 3 ordu joan dira zure eskuei begira.
dizut esan maite dudala bizitza zuen begietan egiten duen isla dantzan, dantzan musuen ondartzen Notre Dameko plazan dantzan, dantzan harimen balantzan Notre Dameko plazan galdetu esan ez geratu zalantzan zenbat maite zaituen dantzan, dantzan gaur Donostiako plazan aldalan nirekin aldana Parisen soineko urdin batekin zuk jarraitu izketan nik musuak opetan zer egongote zaren zu emesten benetan
Goazen Donosti! Zoratu gaitzala, zoratu gaitzala, zoratu gaitzala, gauak bihar berriz. Zoratu gaitzala, zoratu gaitzala, zoratu gaitzala. Gora, bagoaz jakin gabe gora, ezer pentsatu gabe nola, galdu nahiko zenuke nola, ezer pentsatu gabe burua galdu aurretik hilarte dantzan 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 loak ez gaitu harrapatu loak argiak piztu arte nora bagoaz jakin gabe nora argiak piztu arte burua galdu aurretik hilarte dantzan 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 gauak bihar berriz zoratu gaitzala, zoratu gaitzala, zoratu gaitzala, gauak bihar berriz zoratu gaitzala, zoratu gaitzala, zoratu burua galdu aurretik hilarte dantzan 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 Mi esker! Aio!
60 urtez, sua izan gara ikuskizun piromusikala eskaini dizuegu. Donostiako nazioarteko 60. su artifizialen lehiaketa amaitu da dagoeneko. Kontxak hondartzan bildu direnak txaloka eta ikusi duzuen, entzun duzue zer izan dan hau. 60 urtez sua izan gara eta aurretik daukagun guztia. Antxoan Maria. Ze traka, izan gara, aukerako, bai. Elkarri behi diogu, esen ez duik. Ularra pixka hartuta, libratu egin zait. Trakaren indarraz. Zoragarria, musika, su artifizialak, efektuak, bikaina izan da. Aste nagusia maitzear, oraindik indarrazko dago hemen, gure gonbidatuak indartsu datozelako. Bandartzera goaz eta pasea lekura goaz, Eleder eta Sandraren gana, eta inguruan jendeak zer dioen egiesan borobildu egin dugu Donostiako aste nagusiko egonaldia guk, Eleder. Baitu, Konsuelo egonda. Su artifizial guztien artean, hau izan dela horrena zuretzat esan diazu, edo zen nola ikusi dugu? Nik ikusi dut oso ederrak. Atzo gustatu zizaidan igual gehixio aurrenetik, baina ez gero ja ikusi da, izan du jala, niretzako zoragarrik. Zoragarrik. Musikarekin beste gauza bat, Hori da, bai, zuk esan dezuna musikarekin, da, bai. Oso politak. Eta gainan eri, beti gustatzen zait, ez dakito Donostia polita dalako, Bahia hemen dagolako, Donostia da... Hortxe dugu, egiazki hortxe dugu. Mundiala eta laburpena ikaragarria, Eleder, agurtu egin behar zaitugu bihar arte, bihar Bilbon egongo gara, ze moduz joan da Donostiako aste nagusia, Eleder? Bai, bihar ikusiko dugu elkar berriz. Beraz, hori, bihar arte, ja prest. Donostiakoa gozatu duzu? Entzuten gara? Bai, barkatu. Bai, noski, oso politak, eta sentsazio oso polita geratu zait, gainera, enuen bete-betean ikusi Donostiako aste nagusia, baina aurten bai, ikusi dut. Oso polita, oso ikusgarria. Eleder, zurekin egoti aste hau, eta esan dakue bihartik aurrera bestelako zerekin batzutan egongo gara. Bihar arte! Eta Sandraren ganagoaz, Sandra ibili delako aratona. Zer dio jendeak, Sandra? Guau, ze momentua bizizan dugun hemen pasealekuan unai kontatuzuk. Bai, oso nahi izan da, bai. Aste nagusiai bukera emateko, oso bukera politia, eta musika eta uzi, eta oso ondo, bai, oso ondo. Unkigarria esango zenuke izan dela? Bai, nahiko unkigarria, bai, jende askokin, da, bai, oso politia izan da, eta bai. Jende asko? Agurtzeko urren gurtera arte. Urren gurtera arte, bai. Behintzat. Ikusiko zaitu hemen urren gurtean? Espero dugu, ikustean, behintzat ikustean, Mila eskerru nahi. Eta bain, eskantzatzea, eskerrik asko. Eskerrik asko. Mundiala honelako publikoarekin egotie, eta mundiala hain ondo inguratut egotie. Sandra, zen moduz, aste nagusia, Donostian? Oso ondo, iazikon baina, guk piraten modura bizi izan dugu aurtengo aste nagusia, eta pasada bat izan da, ederra, eta horren gurtean hemen egongo gara, seguru berriro, mila esker Donostia, mila esker. Bihar, etzara libratzen Bilbora. Ez, bihar Bilbora eta gogoekin, eta indarrekin. Sandra, bihar arte. Bai, berdin. Eta gu Bilbon, bihartik aurrera, eta datorren hastien dano lanera. Maria, bai, ja lanera, eta gu ja miluzerekin hasiko gara. Hau etorri zuek, agurtu behar gara. Antxon egin zer. Falta botaten azu. Egin zuk dakizuna. Aurkez lerrola berreskuratzen nahi duzu edo? Bai, nahi zuzu artifizialak agurtu. Ardura hori nire izango da, no? Vale. Ze kamara hau izango da? Zeidan ere kamara. Sekulako plazerra izan da lagunok hemen, Eibarko izan da. Donostiako aste nagusia zuekin batera ospatzea, baina honek ez du etenik, Bihartik aurrera, Claudio eta Iazki, Bilbotik, alegia, bihartik aurrera, Claudio eta Iazki, lanera! Bai! Lanera! Claudio, esango luken moduan. Eskerrik asko, hor zauzien danontzat, mulxo handi bat! Aireia minute! Aio!